Olako zenbakiak, batuketak egitean, eskuetan ez zaigu sartzen. Nola demontre egin aldugu? Kaixo artistak, batzuetan batuketak egiten dituzuenean, eta ja, eskuetan zenbakiak ez direnean sartzen, bi truko ikasiko ditugu gaur. Lehenengoa, saltoen trukoa, eta bigarrena, buruan eta eskuetan. Beraz, 6+7 egiten dugunean, 6 eta 7 atxamarra inbeste ez ditugunez, erabiltzen duguna da 6 buruan eta 7 eskuetan. Beraz, zenbat da 6+7? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eta 13 eta 13 jartzen dugu, ezta? Edo, beste truko bat, 6+7 egiteko, gu 6 jartzen gara eta 7 salto ematen ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Beste bat bada espada, agian hau zailagoa da. 9+7 egiteko. 9 buruan eta 7 eskuetan. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 eta 16. Edo, 9an hasten gara eta 7 salto ematen ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Zer moduz, buruan eta eskuetan trukoa edo saltoena batuketako beto egiteko ulertu duzue? Hori espero dut, animo artistak, ekin, geiketei, beste bat arte.